Sare sozialen erabiltzaileek ehunka lagun egin ditzakete klik bakar batean, baina errealitatea ez da beti ordenagailuaren pantailan azaltzen den modukoa. Eustat erakundeak jakinarazi duenez, euskaldunek batez beste 22 lagun dituzte, 22 familia barne. Bakarrik bizi diren bikoteek eta ikasleek baina lagun gehiago dituzte, 24 lagun. Pentsiodunek aldiz 19 bakarrik. Klase sozialak ere eragina omen du lagunak izateko orduan. Así, la clase social baja, los extranjeros. Klase sozial apalekoek, atzerritarrek eta behin-behineko langileek omen dute lagunsare txikiena. Ikerketaren arabera, euskaldunek beren antzeko jendearekin izaten dituzte harreman sozialak, antzekoak erlijioan, jatorrian eta politikan. Unibertsitariak, atzerritarrak, zuzendariak eta enpresariak dira irekienak era askotako lagunak dituzte horiek.